Ya, Cristo en experiencia, da. Está hondo, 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 hondo. Venga, magollas. ¡Arín! ¡Ya! Quiero, quiero, iré, quiero. Ahí está, ya, claro. Es que un dios, un chito, una nieve. Su belarri zabaldu. Goien gauzela, apurtu bella hasi de urduritasuna, da, ta, venga, ba, ba, goi, ez orduan, esan dau, ta, ekipo epini, Nikolan berantza begire, Inigo justo kontra, bela pustu deu, venga, ale, ta, ondo, hasi korrika. Ba, aurrera, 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 oso ondo, oso ondo, oso ondo, oso ondo, oso ondo, oso ondo, venga. Oso ondo da, eh? Venga, perfecto, aurrera, venga, aurrera, aurrera, korrikan aurrera, venga, venga, ya está, ahí tengo, eh? Aurrera, korrikan. Venga, ahí bien, Gauria. Harry Hondo. Venga, gana Hondo, perfecto. Vale, ya está. ¡Qué pasada, Íñigo! Me he hecho San Donato, pasate, ¿eh? Joder, qué pasada. Aukeratu dugu despegetako leku oso ona, nahiko garbia. Hori bai, despegue eta gero kriston kortau egonda, impresionantia, oso impresionantia. Hau da, pakia, honek sensazio lan zu dago zuna itzen dozu nien salto base sensazio hori ez dago. Ez dago, ez dago. Hau da, lasaitasuna, normali. Hau da, egaz egiten dozu. Egaz, hori da, hau da, egaz itxia. Betxo, gu irten gara, han azpitik, ikustu zuan. Ba, horri ikustu dago, bai, hori, oza, nun geratzen da, ez que hau da, lehenau eguen beste konzeptu bat, lehenau parapente segan itxia zan mendira joan eta jeitxi. Egon dala hogei urte, eh? Negoro egun ja desberdina da, da, menditik irten, gora joen, eta gainera, mendiz-mendi joen. Ondo, komo dozoia ez jarritxa eta? Ba, oso ondo, oso ondo. Noa igual hain ezarrita, baina oso ondo noa, eh? Ba, lagunduko txotu nik gure oso, eh? Bai? Bai. Hortxe, abitu, hortxe noa beto. Obeto? Bai, esko gotor, hilo, hostia. Hortxe, bai. Ba, kamara hori, bai. Baldako zu. Hortxe, bai. ¡Joder! ¡Qué pasada! ¡Joder, se la colgó al dipolite! Sentitzen dozuna adierazten eta konpartitzen alesekin, da gauza oso ona, oso ona, oso positiboa. Eta, bueno, nik uste dut berak be, disfruto dauela asko. Aizetik ikustea San Donato, emoten dau, zela, kila bat dala, barku erraldoi batena, kila bat porroa bat dala, eta ze geuse ederra izan dan, ikustea beste perspektiba batetik, ez? Eta gainera, jode, pasatxia mendilerro guzti alde batetik bestera, hain denbora gutxien, eta disfrutetan hain paisaje impresionanteaz, ba oso oso ondo egon da. Betxo, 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 begiratu bera. Ez que bera begitan badao, temoten dozte esgogoa, soltetako. Betxo, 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 betxo. Ba. Bitu bera. Ze pollite, bitu, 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 bitu. Increíble, ikara gari, eh? Betxo, betxo, hor da gauzaia. Bai, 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 bai. Hor da torren bugana. A ber, ze gongo da. Begituten aberria denora guazen edo zer? Ez da, betxo, hor da txikon. Ikusi dugu saiako horrega zeitzen, egonaz espliketa analesi apur bat, bueno, zelan itxen da behen egaz, gu parapentekin bardin itxen dugula egaz. Eta ezke ez da izin zai bat eukidu gule. Eukidu gurean dozen ardi bet, gure ondo ondotik, eta bueno, gutxako hori bebai, eta inigontzako hori presagio hona da, ez? Betxo, betxo, altu guelten mondau, hemen atxien, gure atxetik dator. Inigo, nire lehenengo egaldia izin zen Pakistanen. Ikusiko dozu irtera, gero. Zelako irtera, horietako bat ez da nahi behar. Karo, nikien eta mando frenoako lan apur bete monda, eta kago intzen, nik korrika, bera, bera, korrika, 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 dalako bat enpustu zen, da egaz urte nintzen, eh? Baki zuze pasaia, zeo pasa pasaia, eta galduna bazen hiru atxazal. Hiru atxazka, bai, bai, bai. Eta asalturan hori? 2000 eta bostu bat metortan. 2000, bueno, neko, bajo. Bajo, bajo, bajo. Thank you.
2000, 6000 metrotik. Bai. Geizak osteten da despegetia, ze aizia ez da intensua. Ba, da ez. Orduen, kosta betxen da. Hau da gozada bat. Iau! Txobetxo, betxo hor dago una. Txobetxo, hori da, pasote, pasote. Hala! Joder, ze bolito! Ikera barri, eh? Lasaia, eh? Ai, bai, bai. Apur bat otzitzen dau. Ni ja gustura nau, berotu naz. Ua! Ze hona. Bueno, jongo gaur ez berriz, guruzo? Bai, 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 beste botatxu, eh? Venga. Jo, dau kategoria. Wow! Jode, que buena! Eso es de ser, eh. Nahi dozu nien bera joan eta ezin dozu nien, eta burla... Zer ba? Ba, lainuak edo itxindotxu gorutz, eta ez dakasun moduri bajatzeko. Eta? Ba, bueno, ba, estresente izaten da. Bai, eh? Dozu salako maniobrak... Agurtu egin jebi, eh? Zenit. Itxore, gongo dugu bultu bat hemen, igual alduko altura. Bai. Gongo, alde batera. Uhuuu! Beste aldera, pizua. Oin, eskupatara. Eskerretara. Gelitanaz, Inigo gaz dekon trebesia egaziteko, benetan egaziten dozule, apurbet gogoratu, bueno, apurbet baino gehiago gogorazi nahuela, nik orain dela urtebete istripu bat eukin nahuen oso fuertea, eta burure torri jataz horko istripuko momentu asko egaldian zehar, baina gero ja egaldian, gozatu denbora guztien, baina horrik momentuek, ba, bueno, gogorazten dozuz, ez? Bueno, enbio giro bat, eskerretara, eta gero eskumatara eskuma, bale? Eskerra, doain dena eskuma, eskuma, bizu guztia eskumatara. Eskuma. Que buena! Joder, me diga! Joder, ez dala! Ez dala gora faltun asko. Oina, aterrizetan goaz, hor du momentu klabe bat bebai, ez? Despegaz bezala, ez? Bai, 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 oin behar duzuna da korrikan egin. Zer, urdari? Ez, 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 hotza burtsu, bet. Ule. Bale. Esatzen gara, ja. Venga, oin, eskerretara. Korrikan, ato da hosti, eh? Korrikan, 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 hostia. Itxo, ye. Corrican que se nos acaba el campo. Cuando se nos acaba el campo. Corrican, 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 corrican. Da, gero aterrizau ya, aterrizau dugu, ba, puntuenean, mangan itxiteko tokien, ez? Apurtxo betor bildu remondoz, da, ganera apurtxo betor txitute egonaz bebai, eta hino, venga, hazi korrikan, eta nio, ostia, esarrite gelitu naz, eta venga, hala, eta gero altzen azor, como que, hemen sepazetan da, baina bai, kristora izalda. Bueno, cojones, da, apurtxo betor. Ez da, ez da. Egin dugu terzake bat ez ebarik. Baina, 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 ondo? Oso ona! Oso ona! Oso ona! Joder. Batzen dugu hau? Baina, venga, itxon, lehen gotaz, solto bihar dugu zonek, separadoriak, bai. Ekilibratu ondo, jonga, eh? Ba, ez ondo, joder, nio nazo supereroso, benetan, eh? Jota, jonga. Mildurre mondo oste, niri urbiltzea ormari, jode, hartu neutzen mildurre, niko oindato retorriko da urte bete hartu nahuela kriston golpe txarra pininotan egaldi baten, eta da gora zinau momentu hori ebenetan, eh? Bai, momentu bakarra izan da nire bizien, golpe bat hartu da gero, enekina hilda edo bizirin nengoen, inigo, benetan, eh? Bai, enekien. Ha, bueno, baina gaur, kosatu dut, eh? Ni duzez despegea bebai, eh? Lasaia, zutaka, ifiduta, ondo, behin kontrolau dutxu zelan gorantza behitu esun. Bebai, badez padan. Jo, baina gaur politu ezin dut, eh? Zelan puztu dut, eta ez dugu korrika egin ez ebes, eh? Aizia egon da, eta heldu da momentu bat, ja, airien egon gaiela. Bai, nik ezin hau, nik, korrika korrika, gau esu, nik airien nahu bebai, ezin dut. Da gero hemen despegean itxinaz, ez dutin korrikarik, eh? Kristona izan da, kristona. Da, bueno, oin ikuste oso, oin euriz hasi da. Ba, justillo, libro dugu, eh? Justillo. Kristona, bueno, batuko gu. Bai, seguriz hasi da, eta... Bai, venga, guazen mugitzen, ba. Venga.
Vale, bonita, ¿eh?